Ba, kontzientzia astintzeko gonbite egingo dizuegu, ondoren eskainiko dizuegun informazionetan. Saiatu zaitezte gogoratzen zein adinetan hasi zineten zuek, ba, kalean bakarrik jolasten, mugitzen, enkarguak egiten edo dena delako egiten. Eta orain pentsatu zer gertatzen den gaur egun gure herri eta hiritako plazetan umek, badakizu, espazio publikoetan helduen gidaritzeari gabe jolasteko aukera galdu egin dute, guztiz babestuta dauzkago. Eta adituek argi dute, horrek ondorioak ditu bai gure aurren heziketan eta baita hirien diseinuan ere. Segurtasun burbuiletan sartu eta batetik bestera eramaten ditugu, etxetik autora eta autotik eskolara. Geroz eta pedagogo eta urbanismo aditu gehiagok abisua luzatzen dute, plazak, parkeak eta kaleak lapurtu dizkiegu, eta horren erruz ikasgairik funtseskoena galtzen ari dira, aske jolasteko aukera. Askotan jo ez, ai, jauziko dela edo, ai, zeo zer gertatzen baldin da zaio, azkenean hori da ezitzea, ez? Ba, jausten bada, ba, berriro zuti jarriko da. Gainera hori oso importantea da, ba, autonomia landuko dutelako, trebetasun sozialak, bera autoestimua ere, ba, hori ere landuko dute. Gasteizen adin txikikoek autonomia zati horietako bat berreskuratzeko ekimena dago, eskolarako bidaiak. Autobusetan gero eta parada gehiago jartzen ari direlako, eta, bueno, ba, orain lagun batzuk hasi diren efa bizikletarekin, ba, beraiekin egotzen naiz. Ba, eta horrela kirola egiten dugu eta ez dugu kontaminatzen asko. Gero eta ume gehiago autoz joaten dira eskolara, gurasoekin. Gero eta autonomia gutxeago daukate. Ume gehienek aldiz nahiago dute lagunekin oinez edo bizikletaz joan. Hori bideragarri egiteko gurasoen beldurrekin lan egiten dute. Hori da lehenengo urratsa, ez? Jendeak kalea eta hiria nola ikusten duen aldatzea. Duela urte batzuk hiria denontza zen, kalea denontza zen, aurrak ibiltzen ziren kalean, arazorik gabe, jolasten zuten kalean. Eta uste dugu hori kaleak berreskuratu egin behar direla umeentzat. Japoniako hiriak adibide egokia dira. Han umeak txiki-txikitatik ibiltzen dira kaletik bakarrik. Auzoak, komunitate osoak, umen ardura hartzen du eta horrek hiria seguruagotzat hartzea ekartzen du. Desplazatzeko, ala bizitzeko espazioak nahi ditugun erabakitzea omen da kontua. Eta hor helduok asko dugu haien gandik ikasteko. Hiri erakargarriagoak imaginatzen, haiek gu baino hobeak baitira.